Bueno, txalde hon danoi, ze mouz? Ondo? Bai, ongi etorri aurtengo bertso jaialdire. Bost da 6. mailako ikasliek urte osuen nahi di bertsolaritza lantzen, eta gaurko asmoa da, pixket urte osuen zehar ikasitakue zuen aurrin erakustie. Bai, hemen dauzkeu ja prest, 3. zikloko ikasliek, eta hauekin batea bestea etorri die Eneritz Artetxe eta Mikel Artolare, bai? Orduan, ikaslik eta gero behaiek arituko kantuene, bale? Neu gehiei luzau gabe ustet prest daudela, ja azteko gogoz, alda, nola ez ez? Eta hoxe, hasieran behauen agurrekin lagako zaituztet, txalo bero bat. Ongi etorri denoi gaurko jaialdira, doinu eta herrime jolasa hasi da. Denau txintxota adi zaudete begira, ea pozik zoazte zuen etxetara. Ikasturte osoa pasadeu bertxotan, oso ondo joan zaigu primeran benetan. Bakarka batzuetan, taldeka bestetan, fenomeno pasadeu saio guztietan. Gaur etorri zarete hemengo festara, gure bertso ederrak orain entzutera. Ondo pasako dugu zuekin batera, aurkezpena eginda goaz astera. Bueno, eta behin agurrek entzun da, bapateko saiukin hasiko gea, eta hortako lehendabizik gai bat jarriko jo beti ikasliei. Hauek bi honekin gai horri buruz koplak abestuko jue, bale? Bueno, zuentzako gaia hauxe da. Zuek elkarrekin puentin egitea juntzeate. Aspaldi egin duten plana, iritsi da egune, iritsi da momentue, eta hortzaudete zubi gainien.
Bueno, Aman eta Aiarantzako bi oinak, duda, altura. Honea etorrita sartu zain nahi duda, bera begirataka dago handi altura. Bueno, hirukote honentzako bi oinak, lurra, beldurra. Ikusi dutenean nun dagoen lurra, segituan jarri zakistunen beldurra. Markel eta Ikerrentzako bi oinak, bertigoa, gogoa. Zubira iristeko kistonen gogoa, zubira joan dakoan kiston bertigoa. Jun eta Alaitzentzako bi oinak, altua da, ikara. Saltatzeko lekua oso altua da, ikusi dutenean zelako ikara. Beldurtuta, oihuka. Txintxilik gelditu naiz, nago beldurtuta, segituan hasi naiz, jendea oihuka. Hauentzako bi oinak, altua, fundamentua. Gora jiotakuan, mendia altua, orain ez desaltau nahi, hau fundamentua.
Bueno, Ander eta Einautentzako bi oinak, seguru dugu. Puentin itxea jun, daz gaude seguru, botaka egin eta meikua berdegu. Ea ba, zuentzako bi oinak, soka nagota. Zubitik saltatuta, saltatu eta zetxun txikitu da soka, eta oraintxe nago. Saltatu eta zetxun txikitu da soka, eta oraintxe bertan airean agota. Hauentzako bi oinak, ote da etxera. Nik pentsatu nuen ba, txikia ote da, hau ikusita gero aldein dete etxera. Eta gai honekin bukatzeko, zuentzako bi oinak, zubia handia. Anauzkalean dago, kristona zubia, saltatzeko garaian, sustoa handia. Bueno, dain jolas bat ingo dugu. Ezagutza lezue pasapalabra. Pasapalabrako rosku ezagutzen, asmakizunena? Ez? Bueno, hauek baita, hauek arkingo be. Badauzket atik zeta asmakizunek prestaute. Bai, izki bakoitzekin asmakizun bana. Orduan, bikoteka hurbilduko je, nik asmakizunea bestukoet, eta behauek erantzune emango jabe, baino bertxotan. Bai? Ea ba, lehendabiziko hirukotian. Gurasoen amatxo, ze pertsona ona, aizkiakin. Dirua ematen dit eta da mona. B, zuentzako. Karakolaren lagun oskolik gabea. Nire baratzan dago handia barea. D. Itxula pikoa du leku segurua.
amonak emandakon gorde de dirua. Zuri utzi du mendiko gailurra. Mendian egiten du eta da elurra. Zuentzako. Ez da azukrea baina badu bere antza. Ta txuletai botatzeiot, eharra da gatza. Hitzak definitzeko liburu lodia. Eskolan asko dauda, izena hiztegia. Garena ikusteko hauxe da gailua. Gaur goizen erosidet, handia ispilua. Xomorro hau kantuan ez dugu alferra. Belardin ikusi dut eta dakilkerra. Burua eusten duen bizkar gainekoa. Buru azpian dago kistonen lepua. Zerura altxatzen den lur zati handia. Enaiz bate igotzen, daizena mendia. Urtaro honetan goiz belzten da zerua. Elurra dago eta izenan
P. Partxea begian ta eskutan ezpata. Itxason ibiltzen da, gaiztoa pirata. T. Patata ta arrautza, naste biribila. Nere aitak prepatzeu eta da tortilla. U. Eskuekin garatzen dugun zentzumena. Nik ibiltzen dut eta tada unkimena. Eta Rosko osatzeko zuentzako Z. Iruñako kaletan sarri dabilena. Antxonen atzian dao, eharra zezena. Bueno, ikasliek bukaude egin berreko lana, beraz, txalo bero bat hauentzako. Oin, hasieran aipau bezala, Eneritz Artetxe eta Mikel Artola etorri die, bertso saio hontan parte hartzea, beraz, hauei deituko jau, eta zuek jarri zaitezte bestaldien silakin, bai hartu silak. Eta bueno, txalo bero bat bi hauentzako eta hauekin uste zaituztet. Gustora etorri naiz Errezilaldera, bertako ikasleak gustoz entzutera, osonak zirala banun aditzera, zuek aina egiten saiatuko gera, zuek aina egiten saiatuko gera. Ai, Errezilen zenbat bertsolari gazte, hasi direnak gure bertso kantu eske, orain aulkian lasai eseri zaitezte, ea egiten degun zuek bezain beste, ea egiten degun zuek bezain beste. Bueno, atxalde ondan hoi, ez dugu bertso saio normalare ingo, guk normal ez dugu askotan iten baina. Eta saiatuko gea pixkat parte hartzailea izan dedin, eta
guk behar dugu bertxotan iteko gai jartzailea, bai? Orduan, iratik nahiko lana indu, eta zuek izango zeate gure gai jartzaileek, bale? Orduan, hasteko behintzat behar ditut 2 voluntario. Eta voluntarioek ezpada nik aukeratzen dut, Gurasoke balio, Zaldau inor, ez? Inorrez? Etorri biok, etorri. Etorri honea. Txalo joko diau. Jarri hemen. Hemen erdi. Bueno, zuek jarri baigu zuek guri gaie, bale? Baina hortako galdera batzuk ingoizkizuenik eta zuek galdera oik erantzun eta ja aterako da gaie, bale? Aurrena pentsatu behar dezue leku bat. Eozin leku. Ernio, bale. Orduan, eneriz eta biok gaude Ernion, bai? Baina pentsatu behar dezue ze pertsonaia gean edo zertara jungean edo, bai? Edo zein gean, ez dugu izan behar eneriz eta ni. Ba, igual gea, atxona bat eta amona bat edo eozein gauza. Bi gazte mendira jundianak. Bi gazte, bale. Eta guain, zerbait pasatzaigu, bai? Probleman badaukeu, pasatzaiguna, esplikatu behar diguzue. Eroi intzeate. Biok eroi algea. Bale, eskerrik asko. Listo? Zengo dugu. Mendirako gaur plana ederra deguta, Mikel etorri zera Ernio aztuta, Everesten motxila haundia hartuta, biok erori gera ta da zure kulpa, biok erori gera ta da zure kulpa. Txalo. Preparatuta nengon nere motxilakin, ta ez da nere kulpa nahi badezu jakin. Ipurdian hartu dut gainera asko min, nola etzera eroiko sandalia hoiekin, nola etzera eroiko sandalia hoiekin. Sandalia hartuta bota muturrean, plan ederra daukanik begien aurrean, baina adarra jotzen hasi beharrean, lasai igoko zaitut nere bizkarrean, lasai igoko zaitut nere bizkarrean. Txakurra. Ezurra. Kakazarra.
Txakurra, urra, ezurra, kakazarra eta gezurra. Ia zeitu. Eskerrik asko. Arbolatikan biltzen nenbilela urra, ara zer gertatu dan ta ez da gezurra. Pintxok alde egin dit eta kakazarra, orain alperrik ollasko ezurra. Norbaitek lapurtu dit etxeko txakurra. Norbaitek lapurtu dit etxeko txakurra. Bueno, eta oain, voluntariok behar ditut, baina oain izan beharrezue seguru lehen kantatu dezuenetako batzuk, bai? Bale? Bikoteak eta ere indazen euskaten, eta orduan, behar ditut, bai? Torri. Gutxienez, 4 bikote nahi nituke, bai? Eta denok etorri nahi bali badezue, denok etorri lehen kantatu dezuenak, bale? Bai? Bai? Lehen kantatutakoak esan nahi dut, eskatuko dizuetena ez talako hain erresa. Igual esan da gero etzeneten etorriko, zein behar dezuen eta. A ber, ba. Bueno, ia. Torri. Bueno, lehen indezuen antzeko ariketa bat, bai? Proposatuko dizuet. Gaie jarriko dizuet, bai? Eta emango izkizuet errimatzeuen hitzek, bai? 2 hitz, kopla osatzeko, bikoteka o hirukoteka lehen zendeten bezala, bai? Baino, puentinen indezuen bezala ingo dezue, baina gero eneritzek erantzun ingo izuezuei, bai? Orduan izangoa ofiziotako gai bat, gu lehen indeuna bezalakoa, bale? Bai? Hor jartzen dizkizuet, nik oinak hor jarriko dizkizuet, baina ez badituzue erabili nahi, ez erabili, bale? Eta zuek osoik sortu nahi balen badezue, ba, osoik sortu. Bai? Ulertzea ez da? Bale? Bueno, zuek orduan, ba, imaginatu, oain, zuek zeatela pazientek, mine hartu dezuenak, lehen eneriztanik bezala, bai? Eta eneritz da meikue, bai? Orduan, zuek eneritzi esplikatu behar diozue, mine nola hartu dezuen, bai? Ze istripu izan dezuen, eta eneritzek, ba, esango izuet, beha ize iruitze zaion, eta ingo izuet diagnostiko bat meiku giteun bezala. Bale? Ulertzea? Bai? Apuntatuko joan igual. Bueno, a ber, errimatzeuen hitzek. Lehenengo bik, txintxoia eta baloia. Bai? Eozinek eozin erabil dezake. Bale? Beste bi, bizikleta eta pareta. Farola eta odola. Nahiko dituzue, inorrekin. Hoi bai. Denboatxo bat bakarrik utziko izeu. Gero ja esaten detenen botain behar da. Bale? Venga.
Bueno, prestal gaude. Bai? Bizikletan joan, jo eta jodez farola, eta zetxun hasi zait gorria odola. Farolak lehen argia, zun orain ez klaro, baina zuen bombila dago argiago. Lurrera eroitakon, zelako txintxoia, begiratutakoan nolako baloia. Zenolako tontorra dudan hemen bertan, buru handi beharrik ez dago festetan. Korrikani juala, joder ni farola, kopeta ikutxu det, ta zegon odola. Bazuek ikasteko zabiltzate garaiz, korrika egin gabe lasai bizi bainaiz. Kalean ijuala, jodez farola, gutxin aspero nunen, tantaka odola. Hemen dugu bikote xelebre askoa, kalean ibiltzeko behar dute kaskoa. Beste norbaite bota nahi du? Listo? Hala ba, eskerrik asko. Orain kopla batzuekin bukatu nahiko genuke, ta zuek estribilloa behintzat kanta ezazute badun. Ondo ikusi ditugu, ona etorrita kantari, errezilen izango da horren beste bertsolari badun. Naiz eta kopla txikiak kantatzen hasiak aurten, loidizale txere txiki, utziko egunen baten badun. Ona etorrita kantatu digute kopla batita, nik batzuei hartu diet ikasle biurrin pinta badun. Ta bertsoak kantatzeko zerrimak ze umoreak, esango nuke direla irati baino hobeak badun.
Kaso etzaio egin behar orain eneritzi asko, hori esan duta hemen bere aizpa duelako, badabadun, badun. Lehen txiki bat bota deta oin esango det doblea, nere kasuan ere naiz irati baino hobea, badabadun. Nik ere esango dizut jarri zeran ez topera, bera baino hobea bai baino ainona etzera, badabadun, badun. Ba gai hortan segitzerik Mikel etzazu espero, arrobiaz harrituta dago atzean xebero, badabadun. Nola aukera badagon gure bertso saio hontan, gustora entzungo nuke alkate jauna bertsotan, badabadun, badun. Bertsotan diozu Mikel, baina mesedez, mesedez, agindu asko egiten du, baina kantatu baterez, badabadun. Horren erreza danikan ere etzazue uste, zuen gurasoak ere pozik entzungo nituzke, badabadun, badun. Ordu bete pasa degu bertsoa bera eta gora, ta zuek zer diozue altzaudete ba gustora, badabadun. Entzuten eta kantatzen gustora egonak gera, berriz etorriko gera eta oraingoaz etxera, badabadun, badun, badun. Denetik egin dezue kantatu entzun eseri, mila esker etortzearren musu bat ta ondo segi, badabadun. Bueno, ba, hause izen da urtengo bertso jaialdixe. Espero deu guztia ongo zinetela, beraz urrengo urte arte eta ondo segi. Txalo beroa danontzako.